Holan, ja. Bueno, egunon, kristolako lotxa ematen du honek, baina, bueno. Bueno, ni kontatuko dizuet pizka bat proiektu honen nondik norakoak. Nola sortu zen pizka bat, zeintzuk izan ziren helburuak, eta proiektuak gero ja nola hasi ginen egiten, eta bidean topatu genituen gauzak gehigarriak edo kentzekoak. Proiektu hau hasi zen, egia esan da tontakeri bategatik, nire ilobak egun batean abestu zidan glaukomako abesti bat, eta gero buruarekin hori buruan neukala bitxera joan nintzen, eta klik, basi zen, ezta? Gure eskolan, giroa nahiko erdalduna da, orokorrean ikustu dut guztioi pasatzen zaigula, ume kontsumitzen duten musika ingelesez edo gaztelenez esaten da, eta euskara nahiko gitxi, orduan hori alde batetik kontutan hartuta, eta gure giro erdalduna, euskara sustatzeko eta holan, gure ziberrik famatuko arazo egoera, geneukan. Helburu arduan, proiektu hau egiteko, bi bakarrik ziren. Gehiago irten alziren edo gehiago jarri aldira, nahi ditugun beste. Eta zen euskal rapa ezagutzea, praktikatzea eta gozatzea, eta euskararen erabilera handitzea. Ni normalean 3. zikloa gehien 6. mailan lan egiteko daukanera proiektuka da, proiektuak txikitsuak. Hasten naiz bakarkakoa, binaka, talde handitan, eta hau 2. ebaluazioan, esparkatu, lehenengo ebaluazioan egin nuen, baina bukaerean. Bikoteka egin genuen proiektu hau, eta gitxi gora bera hori. Orduan, proiektuak lan egiterakoan, nire umeak badakite nire proiektuak beti estruktura berdina daukatela. Bai? Daukatela atal ezberdinak. Sarreran jartzen dut pizkatxo bat, azalpentxo txikitsu bat, gero jartzen dut egin beharrekoa, prozesua, baliabideak, ebaluaketa eta ondorioak. Nik proiektua aurkezterakoan lehenengo saioan egiten duen lehenengo gauza da, ordu erdi bat proiektua edo atal guztiak azaltzen. Eta ondo azaltzen umei, non gelditu behar diren eta zer egin behar duten. Bai? Fijatzen baldin bazarete, nire lan proiektuak edo prestatzeko era da webquest modukoa. Bai? Batzuentzako, eta seguramente gehienentzako irudituko zaizuen nahiko gidatua dela. Egin beharrekoa, egin beharrekotik prozesura, prozesutik baliabidetera, gero fijatuko zarete baliabidetan ja nahiko itxita dagoela asuntoa. Ni kontutan hartzen dut hau egiterakoan, nire eskolako 6. mailako umeak informatika edo internetekin daukaten trebesia. Eta nire ustetan behintzat 6. mailan interneten naiz eta beraiek pentsatu asko kontrolatzen dutela, Google ematen baldin badiogu galtzen dira hortze. Orduan, baliabidetaletan, gero erakutsiko dizuet, ematen diet dia zer bilatu eta non bilatu. Klikatzen dut eta hortze daukate dana. Bai? Gero batzuk bai joaten direla igual Googlera beste gauza batzuk bilatzera edo delakoa. Orduan, materiala prestatu nuen arratzalde baten, eta nik egiten dudana normalean izaten da, oinarria edo jarri, bai? Eta gero bidetik aldaketak daude, bai? Ikusiko dituzuenen bezala, bale? Orduan, egin beharrekoa, hementxe argi dago, jartzen dut, bakarrik egin behar dena. Rap bat asmatu behar da eta grabatu behar duzue. Eta jartzen diet, bideo bat, idea bat, bai? Jartzen diet, grabatu behar dutela, ez diet esaten bideorik, audiorik edo delakoa, bai? Eta horren ostean pasatzen gara prozesura. Prozesuan badaukate zenbatuta, zer egin behar duten. Lehenengoa, bikoteak antolatu beharko dituzue, beraiak antolatu zituzten bikoteak, eta hori lehenengo egunean, edo lehenengo astetik, 2. egon behar dira eginda. 2. baliabideak atalean informazio irakurri, entzun eta aztertu. Hortze, nik beti esaten diet baliabide atalean, gure proiektua 5 edo 6 aste irauten baldin badu, gitxienez 2 aste, bizai oso, egon behar dira baliabidetan. Hortze dago gakoa. Bai? Gero, 3. rap asmatu eta horretarako irakurri behar dute. Ondo, rapa nola egin, baliabidetan ataletan dagona, oinarri erritmiko aukeratu eta asmatu letra. Hori guztia daukatenean, ensaiatu, eta behin asmatuta eta ensaiatuta duzuela, bideo edo audioa grabatu beharko duzue. Eta lan egiteko, hasten garenetik, 5 aste eukiko duzue.
dituzue. 5 aste horiek izan aldira 6, badakigu guztiok 5 aste jarraian saioak eukitzen nahiko zaila dela, beti dago edo Euskararen eguna, edo irtera bat, edo zer orduan, 5 aste izan aldira 6 edo 7, baina benetan lanekoa normalean 5. Proiektua hasi genuen korrikak lehen urtean egin zuen prestatu zuen bideo bat, hainbat pertsonaiekin jatorri erdalduna zeukatenak eta euskaldundu zirela bidean. Orduan, bideo horretan ikusi nuen, zegoela Labasu, bazala Etxabarriko, Bilbo inguruko rapera bat. Orduan, iruditu zitzaidan ideia ona, eskolarak hartzea. Berarekin harremanatan jarri nintzen, eta esan zidan baietz, etorriko zala, eta gure eratorri zen. Etorri zen erakoia, proiektua aurrera zijoan, aurreratuta bazegoen, eta amentxe baliabidetan, ni jarritan eukan, hainbat, Labasuren materiala, bizio, glaukoma, revolta permanent, askoz gehiago dago, baina, rat bat sortzeko pausuak, oinarri erritmikoak, eta amentxe behan, dago Music Seek ezagutuko duzuela, da abestiak edo musika sortzeko aplikazio bat, eta gela baten, 6. mailako gela baten, badauze bi autista, eta bata da oso trebea ordenagailuekin. Orduan, berarentzako, bere lana, rap bat egitea baino, bazen rapentzako musika egitea. Orduan, Labasu etorri zenerako, Ikerrek egin zigun ja oinarria, eta berari lehenari eskaini genion, berak rap bot botatzeko. Eta umeak bebai, usartu ziren, beraiek hasitako rapak eta holan egiten. Nahi baldin baduzu jarriko dizuete zatitxo bat? Hau egia esan da umentzako kristolako subidoia izan zen benetako rapera bat, ezta? Orduan beraiek lanak egiteko eta holan, oso ondo etorri izan. Gauza garrantzitsu bat niretzako da, amentxe umeak normalian irakurtzea, entzutea eta holan, beraiek nahi dute harineketan lanean jarri du idazten eta holan. Orduan, nik egiten dudan azkenengo proiektuetan egin dudana izan da, beti azaltzen diete balaketan, irakurri duten edo buruan sartu duten edo lan konprobatzeko kajuta prestatzen dut. Eta horre bebai, oso ondo dator, ze gero intentzioa edo behintzate baliabidetan denbora gehiago ematen dute, gero kajuta dagolako. Eta lehenengoa gelditzea, azkena gelditzea baino interesgarriagoa bada. Orduan, Labasu etorri zen, umea jarritu zuten zera egiten, eta okurritu zitzaidan beste gauza bat izan zen, beste elkarlana. Ni badaukate, suposan du guztio bezala, lagun bate institutu baten euskara ematen dauena, eta berarekin hitz egin nuen, Aizerrotako batxillergo institutukoekin hitz egin nuen, eta egin genuen jangut erabiltzen, por cierto, oso txarto dabil, baina jangut erabiltzen, egin genuen olako bideo dei bat, eskatzen, beraiek gure umeek sortutako rapak zuzentzeko, bakarrik gramatikalki, bai? Zera struktura hori niri berdin zitzaidan, gramatika eta holan. Orduan egin genuen bideo deia,
jangutekit, eta gero bidali genien beraiei zuzentzeko e-mailetik eta driveetik gure sortutako rapak. Gero, bueltan etorri ziren, zuzenduta, eta gero ja lanaren emaitzara heltzen gara. Dana baliabidetan dagoen guztia irakurrita, rapa eginda, rapa zuzenduta, eta badaukagu ja rapen emaitza. Eta rapen emaitza, gero jarriko dizuet pare bat, bale? Eta rapen emaitza batzuk aukeratu zuten grabatzea bideoa eta beste batzuk audioa. Rapak grabatu ostean, nik egiten dudana da autobalazioa eta gero kajuta bebai. Autobalazioa, ume guztiak eskolako Gmaila daukatenez, ni prestatzen dut guztientzako formulario berbera, eta da beraientzako eta niretzako baligarria. Ea lana ondo prestatuta eta argia iruditzen zaien, ea lan egin duten ondo taldean, ea ideiak edo lan aportutu duten lan egiterakoan, nolako gauzak. Zeo zer aldatzeko edo gehitzeko baldin badaukate, eta hori guztian ikartzen dut. Eta gero kajuta egiten dugu. Eta kajuta egin ostean, egin aldabe bai, rapak grabatu eta gero beste batzuen aurrean egin, edo hainbat gauza. Baina, nik egin nuena izan zen, gelditu nintzen hortze. Eta, harritu ninduen gauzatxo bat izan zen, niri, azkenengo, edo raparen letra, baino niri interesatzen zizaidan prozesua. Orduan, egia esan da, letrak asko nik ez ditut aztertu. Badago bat, bulinaren inguruan eta holan, orain jarriko dizuet, nahiko polito gelditu zela, eta gainera ritmoa eta holan guztiz ezberdina izan zen, eta harritu ninduena izan zen, gehienak aukeratu zituztela audioak grabatzea, eta beste batzuk, gitxi batzuk, bideoak. Baina danak, pare bat edo lan kenduta, danak ikasi zuten bereien rapa buruz, naiz eta audioa grabatu. Bai, bale? Orduan, bukatzeko jarriko dizuet amentxe, Aitzol eta Anerren, gero beste batzuk grabatzerakoan, ni bakarrik erabili dut mobila, audioa edo bideo grabatzeko, eta gero hortik ja, editatu. Audioak grabatzeko egunean eta bideo grabatzeko egunean, klase batzuetan ume nahiko faltatzen ziren. Orduan, bikote horiek apurtuta zeuden, eta inolako arazo barik gelditzen zena bakarrik egin zuen arazo barik. Orduan, jarriko dizuet adibidez hauze, Aitzol eta Anerrek egin zuten, bulinaren ingurukoa, pizten den. Denon gara berdinak, horrezagaitik, ez egin bulina, zuzara koldarra, hiru aurka bat, ez da izan uzarta. Zule lagunik eno zertatzara, baina egin oza ziru bakarre berdina, ez egin bulina. Google dituko dugu bulina, Google ditu nahi dugu, eta egingo dugu. Google dituko dugu bulina, Google ditu nahi dugu, eta egingo dugu. Hauze da bat, eta gero bideoa grabatu zutenen artean, metxe dago, hain nizerena eta laitz. Hasieran ez geneukan ideiarik eta orain hau abestera gara, uste pozik hau dira.
Eta hause da. Dana, umei asko gustatu zitzaien, ni oso pozik bukatu nuen, eta... Mila esker, galderatxoren bat. Bere bloga, musika eta euskara, ondo esan dut, idatxe? Bai. Musika eta euskara bloga, apuntatu. Eta kajut ez baduzu ezagutzen be, apuntatu. Bai. Probatzeko. Eta baten bate galderaren bat badin badauka, bota. Gutxi gora bera iratxe zenbat zaiotan egin duzu lan hau? Lehen komentatu dudana, bost aste jarri nituen ni, tartean egoten dira erterak, ez dakiz ere, gabonak egon ziren bebai tartean, 6-7 gehienez. Bale. Bai. Eskerrik asko. Venga, oso ondo, txalore bat. Ia, eskerrik asko iratxe.